novedadeseko zioien gainean, suposatzen dut posgarrixa bertan siega baten Euskal Herriko zinemareto txikixena eukitziaz, edo? Hori da, Euskal Herriko txikixena, eta beste datu kurioso dago historian, Bergarak eukitzebala Gipuzkoako ustot zine handizena, novedadese aretokuekin harremana eukitza, bere eskuzabaltasunez, zuzuen aukeri hartzeko. Martxan jarri ginoan operatibo bat horre ekartzeko honetxek, eta kartzela sarrian, novedadese aretora junginan, eta bihar izan ginoan generadore bat lortu, ezagun elektrizidadeik ez dauke, kamioi bat lortu, rotaflesa, eta importantiena eskulana, jendia. 2 jara zazpikuak, osuak, eta gero bat suelto da beste bat irukua. Orduan zazpikuak ez desbirtuatzeko edo zapurtzeko, osua sartu jasen. Orduan ez dago eskairateik ezin deskua da, orduan erabili ginoan lagunak, gremioko profesionaleko lagunak, lortu ginoan eskaladore bat, bombero bat, brigadillan da ibiltzen da beste bat, eta horrek batek poleak ekarri zean, bestia sokak, eta, importantiena ez jakitzean nola egin, eta, biga batetik eta dana seguridadiakin, dana ondo beteta, eta lortu ginoan sartzia, osoi, eta errez. Beti funtzionatu izan du, astero pertsona bat izateko responsable. Orduan, hilabete lehen hau itzen zen, osatzen zen kartela, eta horrekin pertsona bakoitzak gero baten zeban, berai guztetakon pelikula bat, aurretik esplikau pixkat, eta gero proiektzioa jarri nortzen. Oin ideia izango zen, ja dana daukagunez, ikitzia pelikula batzuk ja finko, eta gero tortzen da jendian arabera edo nahi da benak ekarriko leuke beste pelikularen bat, eta hola jarri. Uste 12 urte diala, nobedadez itxize benetik, orduan guk beti hor jude ginen, harindon dinetik pasau, da ara, korrika. Litxarrek eixak erosi bertan bebai, da ara. Da azkenian itxize ben momentuan ez dakit, beti geratzen gatzu, beti mobidu bihar izan bihar hori, mobitzia Ibarrera, o Kapitaletara, ez dakit biharra dagoen edo ez, baina bai emutu zala beste xarma bat. Eta aukera aukinda, genian geratuko jakun dezela, nobedadeseko gauzekin atonduta, beste puntajoa da bitzia bai.